Artea funtsezko bitartekoa izan da maitasuna adierazteko. Haren bilakaera eta aniztasuna hainbat kultura eta garaitan islatu izan baita. Sentimendu unibertsaltzat hartzen bada ere, historiak erakusten du bere kontzepzioa aldatu egin dela denborarekin. Venus, maitasunaren eta edertasunaren jainkosa, arte ikur errepikaria izan da. Ugalkortasuna, edertasun femeninoaren ideala eta bizitzaren jatorria irudikatzen ditu. Arte klasikoak jantzirik erakusten du, baina bere anatomian agerian uzten dute. Denborarekin erdi biluzik agertzen da. Hori da Miloko Venusen kasua, edertasun unibertsalaren kanontzat hartzen dena. Venus bere seme Kupidoren ondoan agertu ohi da zeinak maitasun urtarra eta sentsuala simbolizatzen duen. Venusek, berriz, maitasun zerutiarra eta espirituala irudikatzen du. Asko dira beren lanetan maitasun sentimendua islatu duten artistak. Luis Paretek, El triunfo del amor sobre la guerra izeneko 2 margolan egin zituen luneto moduan. Maitasuna erasotzen eta garaile irudikatzean. Goyak, bere aldetik, maitasun grina eta heriotzarekiko harremana aztertu zituen. Los Caprichos izeneko bere akuafortean bezala. Bilboko Arte Ederren Museoak 1787ko irudi bat gordetzen du, minari buruzkoa. Antzerkiak ere maitasuna jorratu du, baita txotxongilo ikuskizunetan ere. Tolosako nazioarteko txotxongilo zentroak, Topikek, bere funtsen artean baditu nabarmentzeko obra batzuk. Merinat konpainia kanadarrak Romeo eta Julieta moldatu zuen. Celestinak desira eta grina deskontrolatua arakatzen ditu, eta maitasuna sentimendu ambiguo gisa erakusten du. Manuel de Fallac, El retablo de Maese Pedro konposatu zuen. Melisendraren erreskatea eta maitearen jazarpena kontatzen dituen txotxongiloentzako obra musikalak, maitemindutako moritoa bezalako pertsonaiekin.